Ez dakit zuek ados egongo zeaten, badagoela halako, nik somatzen dut, igual irakurleengan ez hainbeste, baina bai idazle askorengan fikzioarekiko nolabaiteko neke bat, ez? Eta ni arduratzen nauen kontu bat da, ez? Ez dut esango fikzioa denik egia esateko modurik onena, ez? Edo bakarra, desde luego, ez? Are gutxiago, ez? Edo errealitatea ezagutzeko tresnarik oparoena, ez? Kontziente naiz badaudela beste bide batzuk, eta literaturarena, fikzioarena beste bat besterik ez dela, ez? Baina poetak esango lukeen bezala nirea da, ez? Hori da nere bidea, ez? Eta hau diot hori, esaten dudalako pixka bat arduratzen nautelako autobiografia eta fikzioa, saiakera eta novela, kazetaritza eta ustezko literatura, nahasten dituzten liburuen eta batez ere liburu txarren ugaritasunak, ez? Eta ez naiz ari, por si acaso esaten dut euskal literaturaz, ez bakarrik alegia, ez? Ari naiz zerbait orokorragoaz baizik, ez? Izan ere lehengo egunean, irakurri nuen Juan José Millasen deklarazio batzuk, berarekin promozio kanpainan dagoen, ni bezala. Eta pixka bat arderatuta geratu nintzen, bueno, Millas badakizu zein den, niretzako da idazle bat, ipuinlari ona dena, baina adibidez oso erdipurdiko novelagilea iruditzen zaidana, baina enpeinatu egiten dena etengabe novelak egiten. Eta bere azkeneko liburuaz ari zela hauxe esan zuen, ez. Novela hau sortzen da fikzioaren neketik, lehorte batetik. Erreportaje, novela eta biografiaren arteko hibrido bat da. Benetako novela bat idatziz arrisku asko asko izaten dira. Orduan, zergatik ez idatzi gezurrezko novela bat? Eta gehitzen zuen gainera, ez. Fikzioaren sekulako nekea sufritzen nuen, baina paradoxikoki adoberegabetasuna garaitzeko modu bakarra idaztea zen. Eta horretara jarri nintzenean, pertsonaia posible bakarra ni nintzen, edo ni nintzela uste nuen. Ba nik, barkamena eskatuz Millasi eta mundu guztiari evidenteki, aldarrikatu nahi nuke ez nagoela fikzioaz nekatuta. Eta inoiz ez horixe izan nahiko lukeela, ez. Fikzioen liburu bat, fikzioa aldarrikatzeko, fikzioaren balioa aldarrikatu nahi lukeen liburua. Nahiz eta hori aldarrikapenean gera daiteke, ez azken finean irakurleek erabaki beharko dute zer benetan hori den edo lortu dudan ala ez.